bueno, ba, nere bizitzan garai ezberdinetan segurazki garaiaren arabera talde ezberdin bat aukeratuko nuke, baina badago talde bat hasieratik gustatu zitzaidana eta orain arte beti egonda hor eta da Ramones taldea. Ba, disko bat aukeratzekotan hemen ere naiz oso originala izango, baina egia da txiki-txikitatik etxean nire nahi zaharrena eraginez Sex Pistolsen Mind the Bollocks deskubritu nun 8-9 urtekin eta gaur egun arte. Jo, ba, kantu bat aukeratzeko benetan zaila ikusten dut. Segur zerri erreparatzen diodan, kanta ezberdin asko esango nizkizuke. Baina, bueno, la, bat aukeratzeko, Neiam taldearen Down at the Two Steps on at Midnight kanta aukeratuko nuke. Iruditzen zaialako nahiko kompletoa dela, eh? Bai letra aldetik, melodia aldetik, instrumentazioa eta... Bueno, bueno. Bueno, ez dut pretentziosoa izan nahi, baina oraingoan nire esaldi bat aukeratuko dut. Eta da, la moda es la guía para imbéciles con la que los débiles camuflan su miseria. Benetako musikari referente bat, gehien bat azken urteetan, gaina oso gertu izan dut, sortea izan dut berarekin zenbait proiektutan parte hartzeko, da Javier Sun, egiatarra. Iruditzen zait, musikari bezala, melodiak sortzeko daukan gaitasuna, eta, bueno, orokorrean artista borobila. Eta nik uste dut, etzaiola justizia egin bere bizitza musikalean. Bueno, ba, egia esan, izan naiz nahiko praktikoa. Hasi nintzenean, bueno, ba, kaseta eta viniloa, gero CD-ak agertu zirenean, kostatu zitzaidan, pixka bat CD-era pasatzea, baina egia da, bueno, ba, praktikotasun horrengatik edo pasan nintzela ere CD-ak, vinilo alde batera utzi gabe, eta gaur egun egia da, ba, pixka denetik erabiltzen dudala, ez naiz bat ere talibana gauza horiekin. Agian gutxiena da Spotify eta gauza horiek, oraindik ez dakat Spotify-rik, etxean Bluetooth-eko aparagailurik ez daukagu, baina bueno, kotxean MP3-a eta bueno, tarteka pendrive-ean sartzen ditut abesti batzuk, mobilekin entzute ditut, baina bueno, toki askotan oso gustora jo izan dut, gehien bat Euskal Herriko hainbat gaztetxetan, txikiak, handiak, mota guztitakoak, baina, bueno, nik aukeratuko nuke bereziki atentzioa deitu zidan toki bat, eta ez da gaztetxe bat, da Geldorado aretoa Gasteizen. Alde batetik baliabide teknikoengatik, agian badago mila areto baliabide hobea dituenak, baina nolabait artistei ematen zaien harrera tratua eta benetan, bueno, izugarria iruditu zitzaidan. Eta nabaritzen da, ba, bueno, musikari sortutako ekimen badela, eta badakitela zer den mundu honetan ibiltzea, eta bueno, oso eroso sentitu naiz beti. Egia esan, falta motatzen dut garai bateko Bergarako Iam aretoa. Ze, bueno, duela 20 urte hainbeste festival eta etzegoenean, aste bururo ohituta geunden, talde hola, potolo batek jamen jotzen zula, eta aste buruko plana normalean izaten zan Bergarara joatea, orduan oso oroimen ona ditut. Agian gaur egun ez lehen esaten duna, ez? Badaude areto pilo bat asko sobeto sonatzen dutenak, baina bueno, nolabait nostalgia hori dakar. Jo, ba, agian ez du hainbeste zerikusia nire gustuekin, bueno, garaiko gustuekin bai, baina logoratzen naiz egon nintzela Ertzainaken azkeneko kontzertuan, baina ez iaz, bueno, iaz jo zutenean ere, baina egon nintzen Anoetako kiroldegian jozutenean, 83-84ean, nik orduan ditu 17 urte, eta nire anaiaren kuadrillakin junitzen, gehien bat Lapoi Harreko joten zulako, eta gero izan zen kriston sorpresa, ateratzen Carlos Mahoma, Bakean utzi arte, abestera, gero Lepoan hartu abestuzun, bi ordu eta pikoko kontzertu bat izan zen, igande batean, nik urrengo gunean institutura jun behar nuen, eta egia esan flipatu nuen kontzertu horrekin. Jo, ba, nire diruakin erosi nuen lehen diskoa esan niretzako izan. Izan zen nire anaiaren urte betetzerako, 84-85ean, eta nire ama eta bio junginan nire diruakin, Gasteizko Galerías Preciados, segon almazenetara, eta erosi genuen Nenat, talde alemaniarren 99 Red Balloons, kaseta originala.
bai? Eta hori oparitu genion. Gero ja niretzako, nire diruakin erosi nun lehenengo diskoa okerrez banago, eta memoria gauza horietan, baina bueno, usteet izan zala Exploiteten The Truth of Tomorrow. Bai, eta honek ere zaka zer ikusia handirik, bueno, zer ikusia du gustatzen zaidalako, baina bueno, aipatu dituan taldeetatik ez dago hain gertu, eta da Frank Turnerren Positive Songs for Negative People diskoa.